Bueno, arratsaldeon, bene benetan eskertzekoa da, ona etorri izana, ez genduen, espero horrebeste jende hurbilduko zenik, beraz, aleginduko gera, laburrak izaten, lehendabizi egingo dugu azalpentso bat euskeraz, eta gero jarraian, osagarri gisa erabiliko dugu pantaila. Hitz bakar batekin laburtu beharko bagenu, momentu honetan, plataformak duen sentsazioa izango litzateke iruzurra. Eta iruzurra esaten dugu ze, bere momentuan udal gobernuak onartutakoa ez da orain ezarri nahi duena. Beraz, ez da adostutakoa. Ekainean, ekaine erdialdean edo izandako osoko bilkuran, baia aho batez eman zitzaion onarpena. Aho batez, Ezker Batua abstenitu egintzat, baino gainontzekoen oniritzia jaso zuen. Antes, los inodoros en el restaurante y en los lavabos eran compartidos en el centro con el centro de interpretación. Eta ikusten dugu bezala restaurante txiki bat zan. Horregatik hitze intzan, ba gero igual pixka eta audio utzi hartzala restaurante hau eta guzti hori. Eta beraiek egin nahi dutena, orain egin nahi dutena guztia da, Guztia. Orduan pasatu gera, gaina salontatik beste gorriz markatuta dagoen gaina salontara. Irutze zaigu, ba, planteamendu hau nahiko tramposoa dela, porque inungo jatetxetan ez dira bodatan olako mailak, olako distantzietan jartzen. Proiektu irabazleak zeukan sukaldea honako hau zan, eta eskala mantenduta sukaldea hau izatera pasatu da. Orduan, guk diskutitu genunean, batzuek pentsatzen zuten, bueno, hau ja bukatu da, konkursuarekin ja bukatu da, eta beste batzuk esaten zuten, bai, oa indikan hauntlia dengo dut, eta batzuk esaten genuen, erontzaiz lasaiz, nahiz eta hau ampliau, sukaldea ez da oso ondia, beraz, hau ampliautare, ba, ez da ezer pasako, porque honek limitatuko du. Baina, klaro, hau respetatzez badeo, eta hau biten badeo, almacén de no se que, zona de preparado de calientes, zona de preparado de fríos, limpieza de no se que, orduan honek bai eman dezake, ba, bodatarako, eskalan dago, eskalan dago. Daude dibujo desberdina dira eta ez da erresia... Ez que proiektu ez da erresia. Ez dute... Ez dute... Eiru parte, hola? De 45 a 128. Ez que ez da bere horretan, ez da galditu moldaketak egon dira, beraz? Nik uste azalerari begiratuta, ba, horrek emango digula bizko bat, argi bidea. Eta de 45-128 nik du hori ere dudan jartzen dut, porque plano bek eskala mantenduta daude, eta hemen 45-128 errazi hori handiago da. Baina nuen, igual matizen bat egin barko litzak emek gora, baina ideia garbi eda. Bikoiztu baino gehiago egin da.